Vitoria Gasteiz hobetuz, bozkatzeko unea. Edizio honetan, 315 proposamen aurkeztu dira. Bakoitzaren bideragarritasuna aztertu ostean, 128 proiektu bozkatzeko aukera duzu. Proposamen guztiak ezagutu ahal izango dituzu, bai udaleko web orrian, bai gizarte etxeetan topatuko dituzun esku horrietan. Nola bozka dezaket? Bi modu daude, online eta bertatik bertara. Online, udalaren web orriaren bidez, honako identifikazio digital bat erabiliz. Herritarren udal txartela aktibatuta, baku, edo beste ziurtagiri digital bat. Bertatik bertara urrengo lekuetan, ez ahaztu nortasunagiria eramatea. Gizarte etxeetan dauden herritarrei laguntzeko bulegoetan. San Martingo eta San Antonioko bulego teknikoetan. Autotramitazio bulegoetan. Bizan sarearen zentroetan. Eta azaroaren 16-28ra, Loma Generalaren plazan jarriko den hobetuz kalean etxolan. Nork bozka dezake? Gasteizen erroldatutako 16 urtetik gorako lagun orok. Noiz bozkatu? Nahiako dituzun hiru proiektuak aukeratu ahal izango dituzu. Azaroaren 8-28ra. Informazio gehiago, hirubikoitz.vitoriagidoiagasteiz.org/vg hobetuz.